Gaurko saioan, Sofa taldearen musika instrumentala ezagutu dugu gertutik. Eta Iker Martinezekin egon gara giro akustiko goxoetan. Honetaz gain, albisteak eta aste honetako agenda. Sofa taldeak iraupen luzeko bigarren diskoa kaleratu zuen maiatzean Bonberenea ekintzak zigiluaren babesean. Gu, beraiekin elkartu gara diskoaren ingurukoak jakiteko. Sofa taldearekin elkartu gara zarautzen eta argitaratu berri duten disko berriaren inguruan hitz egingo dugu. Nola joan ziren estudioko egunak? Bueno, oso gustoa, esperientzi polita izan da, lehenengo disko maketa guk grabatu genuen da, lan ekeza izan zanez, erabaki genuen estudio batean itea, eta oso gustoa, Carlos Osina txapekin oso gustoa, eta gero Patxi asaltezan hortikan, Olki txakurrare hortikan, eta bai, esan izan oso exigentia esan nahi igual oso matxakatu, eta naturala, lana indajo ginen egila dare bai, lan duta eraman genitun gauzak, eta naturala, eta esperientzi, asko ikasi duen esperientzia nik uste, oso polita. 2 urte pasatxu daude lehenengo diskotik bigarren diskora, zein dira topatu ditzazkegun alde nabarmenenak? Bueno, lehenengo diskan, bai taldea izan, bere bidea esango du bilatzen edola, bai sonido edo gustu bat baseon hildo bat, baina esperimentazio aldetikan igual gehiago zeon, eta bilatzeko prozesu bat bezala. Eta igual bigarrengoako bai gauzak apur bat argio zoela zentzurtan, zer nahi gendun, nola nahi gendun sonatzea eta hori dena, eta aurrelan handia bakarri dula zango nuke, eta orduan finko badala zentzu baten, edo ez da gita oso beten, lagunak. Koherentiagoa, igual, nahi duzu esan, ez? Musika instrumentala jorratzean esan daiteke tresna bakoitzak gehiago eman behar duela? Nik uste du haiet. Kantantia ez da honez, entzuliak arreta mantendu dezan, guk instrumentuakin gehiago aportatzen, egon behar dugu. Ez dakit, igual horreatik ebai kantetan aldaketa asko sartu ditugu edo parte desberdinak pixkat hori bilatzen, ez? Entzulian arreta. Sofa taldean instrumento bakoitzak badu bere garrantzia, baina esango nuke esaterako abian gitarraren soinuan eta gitarraren pedalen erabilpenean dagoela pixka bat taldearen sekretu hori, ez? Bueno, guztiz ados ez nao. Igual gitarrak eramaten du melodian pixua, ez? Baina ritmoa oso garrantzitsua da. Eta pixkat ritmoan flow hori. Azkenian hori da melodia izentzua ematen dion. Orduan esango nuke dana dela garrantzitsua, ez gitarra bakarrik. Ongi, kantu luzak dira, non transizio asko daude, ritmoa aldaketak ere ugariak dira. Kostatzen zaizue kantu bat amaitutzat ematea lokalean? Hombre, gehien bat kantuak etxian ite ditugu. Eta kantakin orduak sartu ditugu. Eta esango nuke, igual kanta bat asteanetik bukatu arte hilabetea pasa daitezkela. Igual batutan ez, baina gehienetan bai. Eta gero lokalian, kostatzen zaigu kantak ondo sonaraztia, edo ensaio asko inberditugu, ondo ateatzeko. Esan daiteke, kantu baten barnean kantu asko topatu daitezkela ere? Bueno, izan laike igual baietz. Nik uste gehiago kanta baten barruan, kanta asko topatu baino gehiago zapore ezberdinak topatu daitezkela, ez dakit. Igual plater batian, hori, 5-6 zapore ezberdin, aztea gazitik, gero gozua, gero mingotza, gero garratza, eta orduan, pixka zapore ezberdinak. Kanta bea
ikutsua dakaenak, zaporeak edo kolorea nahastu gabe, baina bai ezberdintasunak. Kanta ezberdinak ez dakit, baina bai... Bateko kapitulo batu bezala edo, hola, ez dakit, ere ez dago, hildo bat badago, eta, bueno, bai, desberdina daude atalak, baina ez dakit, dana bideo batean, nire ustez. Aipatu dugu, Sofa taldeak musika instrumentala jotzen duela, eta esan daiteke agian esfortzu handia egiten duzutela ere kantuen izenak bilatzen, bitxiak bai dira beti ere. Bai, ez da... Hasieratik eduki genuen burruka hori, ez kanta nola izena jarri, nola izendatu, eta hasieratik garbi genekan zentzu bat izan bertzula, ez? Eraman bertzigula entzute genunak eta landu genuen horrek, bai izen hortara. Eta bai, lan nekeza izatea pixkat, eta bat ere igual bigarrengo diskontan diskusio asko eduki ditugu, diskusioak edo planteamentu asko, izen asko, ordu asko, kuadernoko horri asko, jundia. Eta, batzuk asko gustatzen dugu ere bai fonetika polita duen hitzak, horiek asko erabiltzen ditugu, euskarazko hitzak, normalian. Eta gero, zerbait esateguen hitzak. Diska honetan, buelta desente eman dizkio, eta, izen kuriosua beti atatzen zaizkio gila esan. Eta zer sortzen dira lehenengo izenak edo kantuak? Beti kantuak sortzen dira, lehenengo. Eta gero kantutikan, izenea jutega. Horrun kantuak zer esate egun, etxian jarri eta buelta batzuk eman, edo lokalian gaudenean, igual, ostra, melodia honek ez dakiz gogoratzei, eta ikusi, jaja, pare bat zutatzen dugu, baina beti hori, doinuak ekartzegu gero izenaren erantzuna. Aipatu duzue, lehenengo diskoa autokoizpen bidez kaleratu zela, bigarren aldiz, Bomberone ekintzak zigilularen babesa du. Aipatu duzue garrantzi handia dela ere lan egiterako orduan zigilu bat gainean izatea, eta gainera diskoa vinilo formatoan atera da. Kasu honetan, estudioko lanan ondoren etorri zen Bombereneakin aurreiteko aukera hau, natural xamarra izan zen, eta egia zen, posa handia eman zigun, ze lan zikina desente iten da. Eta gero viniluan kontua, egia esan gu bilok horta ez gina nahi nola aurra botatzekoak, kepa adiskidea bai, eta gero Bombereneakoak initzen da, aukera sortu zen bilak baten atatzeko, bai CD eta bai vinilo. Eta iruditzen zitzaigun gaina, diska guztiakin, egin lan guztia izan da, bai aurrez, bai grabaketan, gero azalaitare mimo pixka nahi ginen eman, eta vinilo formatu hori izan azkenean dana pixkat borobiltzezuna, eta egokian eritu zitzaiguna. Musikalki esan daiteke, Sofa taldeak rock musika jorratzen duela bere zentzu zabalenean, prentsa musikalak math rock bezala definitu izan zaituzte, zuek nola ikusten duzu zuen burua? Nik esan nuen elkarrizketa batia, musika estraluktarra. Etorri dian jende beste talde hauek bezala Debo eta beste talde hauek esan dute buena etorri diala espaziotikan musika egitea, gu berdina, esan guke. Gu gatoz hemengo baso ontatikan, eta baso ontatikan jetxi geha musika euskalduna eta estraluktarra egitea. Konturatzen manen bat ere gure musikak askotan guk parra egite du, baina batzutan bilatzitu euskal doinuan eta parre asko egite du, baina parekidetasun batzu bilatzitu euskal kantu herriko, euskal ritmo herrikoietan daola batzutan ite dugu pixkat, orduan ez dakit. Esan lehik ere euskal musika modernoa dala, ez? Esaterako. Beraz, agian horti dator zuen kontzertuan jendeak dantza asko egitearen historia? Ez dakit, egia esan dantza egiten danean, egiten duenean, kuriosua bakoitzak berera daukala ere bai dantza egiteko, eta hori nahi pila gustatzen da ez? Ez da edo batzuk buruakin nola dela edo danak batea txalo egiten. Batzu erdi aurrezku tankerako aditegue, ondokua emateu metal kontzertu batean daula, eta egia esan hori gustatzen. Aipatu dugu Sofa taldearen kantuetan strukturak, erritmo aldaketak ugariak direla, entzuleak inoiz entzunez duenak nola hartzen ditu kantuak? Kostatzen zaio hasieran taldearen musika ulertzea? Batzutan jendia etortzeanean kontzertu bat ageo hasta esaten, eske, horna entzuten da, pum, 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 aldaketak da, kontrolatuko ez baluke bezala, ez? Eta nahi kuriosu baita zait,
nik entzutetenian dana oso garbi ikustet, ez? Baina igual, aurreneko aldiz entzutezunean, igual galdu itezeala, edo igual momentu bat etortzea derrepente buruakin jarraitzea da gazula edo dantza itia, eta gero ja galdu itezea berriz, eta hori polita iruditzen zait. Diskoa Bonberenea ekintzak zibilupean ikusi du argia, eta Bonbereneak orain dela gutxi atera duen disko bilduma batean parte hartu duzue, gainera bertsio batekin Deep Purple taldearen diarena. Bai, bertsio hori aspalditik genekan grabatuta, ez? Baina ez genekan ateata, eta orduan, Patxik proposatu zigunean kanta hau sartzia rekopulatorioan, o kanta bat sartzia, argi ikusi genuen. Iruditu zitzaigun momentu ona kanta hori ateatzeko. Eta, bertsioa da, kontzertutan jendia gustatzen zaiona, dantzaiteko aproposa, eta hori. Txapei pasa genizkion pistak beak nostutzeko, eta atea indeu. Diskoa kalean, zeintzuk izango dira zuen hurrengo pausoak? Nik pertsonalki amets bat dut aspalditik. Jonbek ere bai, eta Sismak ere bai, gustatuko litzaigukelako Euskal Herritikan ateatzea jotzea, pixkat. Beti hemen inguruan da batez ere Gipuzkoan, ez? Oso ohikoa dalako Gipuzkoan. Eta hori, pixka planteatu da udan bilabeteko geldialdia inda gero, urrialdean pixka Iberiar penintsulara jun, Frantzia aldeare pixka erikutze deun, eta hemendik jotzen jarraitu, baina hori asko jo eta gozatu, hoixen edeun pixkat. Disko berria ahia saltze duen, eta hortako jo, disfrutatu eta jarraitu sofan humore ona, kontzertu aldan honen egiten eta musikaz gozatzen, hoixe da, planteamentua. Mila esker denei. Mila esker. Zuhei. Eskerrik asko. Soy poco más que una traición. Debilidad o rivalizar con la fuerza de la rabia de la sinceridad. Donostiako Piratek iragarri dituzte aste nagusian La Flamenca gunean izango diren kontzertua. Abuztuaren 12an hasi eta 19 bitartean, gauero zuzeneko musikaz gozatzeko aukera izango da. Egitarau koloretsua prestatu dute, rock erritmoetatik elektronika giroetara, askotariko doinuak entzuna ahalko direlarik. Besteak beste, El Drogas, Untza, Pelax, Kesatek, Koban, Esnebeltza, Juancho Eskalari edo Lágrimas de Sangre igoko dira agertzekera. Patxuko naiz taldeak bideo berri argitaratu du urrian Mauka diskotxearen babesean argia ikusiko duen diskoaren aurrerapen gixara. Glaukoma taldeko Juancho abeslaria gonbidatu dute Egoaizea izeneko kantuan parte hartzera eta bideo koloretsuan ikus dezakegu ere. Taldeak bira txiki egingo du uda honetan, besteak beste, Irunen, Azpeitian, Arantzan, Gabirian edo Laudion ariko dira zuzenean uztaila eta guzti. Lehendakariz Muertos talde nafarrak atzerrian bira egingo du abuztuan. Panda Marikena Tour 2017 lelopean. Amerikako Estatu Batuak, Mexiko, Chile, Argentina edota Kolombian arituko dira zuzenean. Taldearen iraupen luzeko 5. diskoa den Cicatriz en la Matriz diskoa aurkezteko. Guztira 15 emanaldi baino gehiago izango dira kontzertu bira eroan. Iritsi da kaiola gausteko ordua. Beste bat antolatzen dugun bakoitzan guretzako porrot bat. Bizitetan urduritasun hori edo distantzia hori edo kristal horrek eragiten dizuen energia hori, pues. Gure ardura, eszenatokia euria egiten badu, ere bai. Astebete soilik falta da Atortxurrok jaialdiaren 20. edizioa hasteko. Euskal Herrian inoiz egin ez den musika jaialdirik erraldoiena da. Non 4 egunetan zehar 80 musika taldetik gora arituko diren zuzenean prestatu diren 4 eszenatoki nagusietan.
Euskal Herriko musika taldeak izango dira protagonista nagusi eta beraiekin batera atzerriko taldeak ere arituko dira. Nabarmentzekoa da Atortxurrok jaialdirako espreski bueltatu diren taldeen parte hartzea. Urte askoz, lozorroan egon eta gero, 100 kilo, kerobia, inadaptatz, ekon edo deskontrol taldeak berriz ere agertoki gainean ikusteko parada izango da. Bide honetan, Betagarri taldearen azken emanaldiaz gozatzeko aukera izango da Lakuntzan. Uztailaren 27tik 30 bitartean musika eta elkartasuna Atortxurrok jaialdian. Urteak atzera zenbait taldetan gitarra jotzaile bezala aritu ondoren, Iker Martinez musikariak bere izenpean tauraratzeko erabaki hartu du. Latzen taldean abiatu zuen musika bidea 80. hamarkadaren hasieran, gerora Potenkin, Amonal edo Lenao taldeetan jotzeko. Itzalen munduan izenpean, 6 kantuz osaturiko disko txikia kaleratu berri du. Berarekin elkartu gara oinatin. Talde baten babesa alde batera utzi eta bere izenpean aritzeko pauso eman du Iker Martinezek. Gitarra akustiko eskuan, bera eta bere kantuak dira orain protagonistak. Bueno, nila honen urte batzuk, lehenagoan hasi ginean, lehenagoan gukagun arazo bat aukera bat, zala ez gukagula bezlari klaro bat, orduan, hasieratik konturatu ginen gure aukeratako bat zala danok aldan gehixen saiaketia abesten, ez? Eta hori dela eta hasi nintzen pinen bat probaien ere agotzakin adorzeilik esan, eta isa esan gustua hartu notzan. Orduan, aio zen momentu bat, nik agotza kantaikia, isa gitarria jotea baino gehiago guztai izatela, ez? Eta, bueno, hor nebeen probaiten, aurreko urtean kontzertu bat dinemen berzino batzuk abesten eta hola. Orduan, gero horrekin juntau zen, aurreko urteko udan, juntau zen denboria neukala, egoera pertsonal bat hausdura bat eta gero. Eta pentsau izaten momentu gogisa zalan denboria dedikaiteko proba hori itira, ez? Nire abestixak konposatu, nire agotzakin, nire abestixak grabau, eta proba itxera erzetalako kapazin nintzen, ez? Juntau zian azkenean faktore diferente asko. Musikalki asko aldentzen da aurretik izan dituen musika egitasmoetatik. Gitarra zorrotzak alde batera geratu dira, giro akustiko goxoak nagusitzen direlarik egun bere kantuetan. Personalki beti izan naiz bastante zaletua musika lasai, Amerika, Arkutsuko talde horreitxera eta ez da, niri personalmente zauken doztainak ez da, eurendoko ez da barrixa. Nik pileman musika hori jorraketia eta musika horretan basaitia. Gero, bazkenean taldeana askotan zirkustantzia da, zeinek montai zein laguna zaien eta evidentemente musika heavy-xa eta punk rocka eta nik de todo entzun dut ez, baina bai oso gazpetatik entzun izan dut Neil Young o bat musika rock amerikano eta askotan gaina uste dut zen ezela oso zaletua talde rockero, referente rockero horrein alde akustikoan oso zaletua izan ez betidanik eta bueno, gero azkenengo urtetan oso raiana salia bihurtu naiz, bestekin zela da musiko bat asko zaletu nezela eta praktikamente nahi da 3 urte zinotela urten bere musikatik. Eta gero horri izan bauta bai, egoera pertsonala pinu mazin zan, hausdura bat eta gero eta baita ze formatutan hasi nintzen abestitze konposaiten eta dana, naturalen razan pinu bat abesti lasaixek ikia, tono amerikana, arreglo horrekin, pedal estil eta, bueno, izan da, niretako oso naturala zan da, eta nire trajektoria ikusita pinu marrarua muten dago naturala zan da. 6 kantuz osaturiko disko txiki bat dakar besapean. Azken urte hauetan guztietan buruan izan dituen zirriborroak kantu bilakatuz. Zeitik 4 diskoan gehixena aurreko urteko neukan horro porregun batzuk, enok izela sondo zein eta han izan zera, Naparroara elizondola, nire lehenko zuak etxe badago eta etxe hartan egon izan abestixak konposatzen igual 5-6 egun eta diskoko 6 abesti horretatik 4 abestian han sortua dira.
gitarra akustikoekin, grabadora digital txiki batekin, harmonikekin eta papela eta boligrafoa. Eta gero aurretik beste bi abesti neukan, abesti gixo pila got, baina bi abesti neukan pila bat hola seinalagoak, pila bat beste abestutako, kompostatako beste lau abesti horrekin uste ondo batzen ziala, eta horrekin osatu dut diskoa. Pop-rock kantu goxo eta lasaiak bildu ditu lehen saiakera honetan. Hitzetan, berriz, biluztu egin dela dio. Garaiko egoera pertsonalek eragin zuzena izan zutelarik testuen osaketan. Bai, sobre todo letratan, usteot diala oso letra pertsonalak eta gero dia kontu batzuk igual ez diala hain alegriak, ez diala hain normalean ez diala azalderaketan kontu horreik, ez? Pila bat, mina, austura, berez asteiari, bilurra, denporia pasaitian horrek sortzen dauen dana. Bai dira sensazio batzuk ez diala oso habitualak hain gordin hori. Niretako nintza gordina dira, beste gauza bada entzuliak igual entzuten dauenean, igual ez izatea hain klaruak, baina bai usteot, ni bai sentitzen naiz oso diska bine benean eta diska honen letrakin oso biluztuta eta oso klarua eta oso eraixa nire egoera pertsonala, orduko nire egoera pertsonalakin, ez? Eta alde hartatik usteot, ez dagoela eski, usteot honestua esan bidala bat egin dauenean eta esan bidala erakutsi bidala dana eta espaldin badagoela nota egiten dela eta hola danean uste nota egiten dela eta gero bakoitzak, nik gura dut bakoitzak hartzeia abestixak eta bakoitzak ikia horrekin beak bila dauena. Zentzule moan bakoitzak eruelak dago abestixa, o letrako entzuten dauena bere terrenora. Eta jente asko esan du bere terrenora eruan dagoela, eta askotan relazioen dagoela bere historixa batekin, behari pasautako sosekin eta hori politia. Atzenean abestixak niretako esan nahi badakoi, baina estos asko importa jentean dako esan nahi dakoi, bakoitzak hartzeko ikiko bila dagoena abesti horrekin. Bakarka dator, baino ez dator bakarrik. Bere izenpean kaleratu du diskoa, baino asko izan dira kantuen grabaketan parte hartu duten musikariak. Bai, niri asko gusta izan musika, oso instrumento askoko musikia, oso interesauta goten naiz arreglotan, zela bostartu instrumento diferentiak, zela egin duen niri gusta izan den artistak produzioa handi horreik. Eta gero, pasaien zan, aio da momentu bai, nik hau itxena zinentzenean, ja eneukan talde batek defendiu biharreko limitazio hori, ez? Eneukan ez badia garabi gitarra, bajo eta bateria, ez? Orduan, libre sentiu nintzen, nik bian eben instrumentuak sartzeko, nik bian eben eran, eta nik ametzetan neukan disko hori diseinateko arreglo aldetik, ez? Eta orduan, pentsa honen okurru izaten dana, sartu nio pianoa, pedal estila, bajua, gabotz pila bat, zan da una espezie niretako superproduzio bat, eta saiatu naiz nire produktore, barruan dakoten produktore hori, musika produktore hori aurrera ateratzen du bai. Liluraz zerrendatzen ditu diskoan lagun izan dituen musikari guztiak. Baterixan egon da Intxon Telleria, Beha Tolosakoa da, oso musikari hona da, Adi taldean ibili da, eta oso gustora. Beha esan zen lehenengo pertsonia kontaktu nebela diska horrela tarateko eta bere baietzak konfiantza zugun ostan, eta oso lan honen jau, oso lan txukuna, nik uste dut bere lanean dagoela diskoan sonido honan arrazoitxako bat, ez? Base hori oso ona zen eta hortik aurrera oso zaila zen gaizki jotia. Gero Ander Etxaniz, bajuan, Ander lehenagok idea da, kanpoan eguen eta benbe kanpoan dago bizitzen, baina lortu neben ona tortezan hirulogunetan bajua sartzeia eta, gaita uste dut oso ondo topago dela bere lekua, ez? Nuen behar bajua zein bida dauen eta oso ondo. Pianoa joa Arantzazu Zainzek, Arantzazu da
Nirekin batera sorkuntza lan gehixen injauen pertsonia disko hontan, nik inotzan esan exactamente zebianen nota konkretua, sino que esan ontzan pijama marko bat espliko notzan, eta hortik aurrera beak sortu dago bere partiak, eta niretako oso beraz garraiz esan da beakin lana ikia, eta ohore bat oso pianista hona da, eta oso goza politiak injau, eta nik uste dut, emutu xegoela toke bat oso importantia diskuari. Eta gero, dauz beste hiru pertsonak abestu dauenik, niri normalean txatazko guztien nire buruari koruak ikia, orduan gure esan eben, jente gehiago lagungeti da hortan, egon da Inigo Barrondo, Sharon Stonerrekoa, egon da Inigo Arrazola, Malenkoniakoa, eta egon da Lider Hernando, Lider taldekoa. Gero Inigo Gartek gitarria jo dago beste baten bai, bianen sonido konkretu bat eta bere gitarra konkretu bat hortarako, eta hortarako etorri zan. Eta gero Iraia Aizpuruk jo dago biolina. Biolina bianen momentu konkretu batzuten bai, arreglo batzuk ikia, bat de fondo koltsoi inguruko ze batzuk, eta Iraiakin bai plazer bat esan da bera oinetikoa, bai, kanpoen bezia, baina plazer bat esan da bekin lan aitea bai. Ez ditu ezkutatzen kantuak sortzeko izan dituen musika referentziak. Naturaltasunez aipatzen ditu Springsteen, Ryan Adams, Wilco edo Rem taldeak. Batek ez da baina nik ez dut musikia ez da pentsauta estilo konkretu baten, baina gero egisak zabitzen nian akustika batekin abesti sakinen eta jinduzunen abesti bat eta saiaketa zara zure barruko ataraten, ez? Gero askotan fijaite zara gauza konkretu batzutan eta gero eta zen duzu, ostra, hau alemendik hartu dut, hortik hartu dut eta ez? Eta bai da gauza asko nik uste dut Ryan Adamsen diskotak entzundakoak, baina gero jarreko aldetik bai, nik uste dut remek dakon oitxura batzuk, fondo horrek, biolinakin eta besteko fraseaiteko era konkretu bat. Bruce Springsteenen harmonika batzuk uste dut agerketan diala, pinin baten fokatzeko era bat, abesti hori bakarlari gitarra akustikoa harmonikaekin. Ez dakit Wilco oso saletuan ez Wilco nabe bai, uste dut rock amerikar horretan bai referente bagala, gutxi gara hortik pangoritzen bai. Diskoko kantu guztietan entzun daiteke banda, abesti batean ezik. Errua kantuan, Iker bakarrik entzun dezakegu gitarra eta hotsaz, kantuaren jatorrizko moldaketa biluzian. Bai, ez zan oso premeditagoa izan alde hortatik, baina nik abesti hori nahi benean, bai nokan sensazioa saia zango zela abesti horri zoze gehiago sartzea eta bere bilustasunean ondo gela, eta oso abesti intimoa, oso mezu pertsonala niretako eta bai bienen abesti hori bakarrik egotia, eta saiatu nintzen gero pitimat arregla egin dela, baina uste dut abestiak dana retxaza eginen, ez zen jareten uste dut politena holaxe guela eta holaxe jarenen bai. Zuzenean aritzea du helburu nagusi, eta datozen hilabeteetan ugariak izango dira eskainiko dituen emanaldiak. Kontzertuak egiten ni bakarrik, diska pitimat aurkezteko, ez bakarrik diska aurkezteko, ni naiz abeslari, naiz konsideratzen ondikan abeslari bat, eta biot ikastia manejatzen abeslari emoan, eta biot jakitea hori dana abeslari emoan moldaketan, ondo kontzertu batien, orduan jarri naiz nire buruari proba hori, pine bat kontzertuak ni bakarrikin, eta saiatu kontzertu hon bat iken bakarri nire agotzekin, nire gitarriakin eta harmonikeekin, ez? Eta ontsi gertan banabil lotzen kontzertuak, urrengo kontzertua seguramente izango da Iraiak bat, Donostin, Convent Gardenen. Gero Aramaixon egongo naiz, Iraiak 10, Iraiak 22 oinatin Ruperrekin, Ruperren telonero. Bonberenean bebaita egongo naiz 6an, Urriak 20. Eta ontsi bertan hortan hau zentrauta, zela kontzertu hon batin abeslari moan, gitarra batekin, eta zela transmitio jenteari musikia, ahotsa, kantu horreik, eta zela zehosea agradabiliain eta jentea gustora gonda izan. Eta hori ontsi bertan jarri naiz lana hori da. Gero, egun ematen lortzen baut, ikusten baut aurrera pausu bat ikia, guztoko esaten talde moan kontzertuak ikia, baina hortarako, behar jabitu bio kondizioak emuten dian, eta berdanok aldun, eta berlekuak topain duten onak, eta
pite bat, ontsa bertan nire urrengo pausua da kontzertu, abeslari modan kontzertu honak ikitea. Helduko da uda berria, berarekin noraldiaren bizi berria. Uztailean zehar, Errekangora musika zikloa ospatzen ari da Eskoriatzan. Ostiral honetan, De Pedro musikaria izango da protagonista. Jairo Zabala musikaria dago De Pedro proiektuaren atzean. Anparanoia, Los Coronas edo Kalexiko taldeekin lan egin eta gero, bakarkako bidean dabil azken urte hauetan guztietan. El Pasajero diskoa aurkeztuko du emanaldi honetan. Alguien al que contarle cómo yo respiraba durante el día en este mes. Errenteriako jaietan, musika herriko txoko guztietara zabalduko da. Uztailaren 22an, Indio Rock ekimena burutuko da, non arratseko 6etatik goizaldeko ordubietara, zuzeneko musikak ez du etenik izango. Txosnagunean, Euskalgunean, edo Xenpelar plazan burutuko dira emanaldiak. Rupula, Ibai Marin, H, 7C, Kudai, Imanol Carballo, Zezenaren taldea eta Grises taldeen emanaldiekin gozatzeko aukera izango da. Izaki Gardenak taldeko abeslari eta kantu sortzailea da Jon Basaguren. Kantu berriak prestatzeko taldea etenaldi batean den honetan bakarkako emanaldiak eskaintzen ari da taberna txiki eta gaztetxeetan. Uztailaren 23an Oñatiko Boga tabernan ariko da zuzeneko emanaldian. Irentsita laguntza dei berantiarregia. Asteburu honetan Arrigorriagako jaiak ospatuko dira. Bideo horretan, Txosnagunean eta Argala plazan zuzeneko musikaz gozatzeko aukera izango da. Uztailaren 22an, Boogie Riders, Porco Bravo eta Defcondos taldeak izango dira protagonistak. Madrileko Defcondos taldeak rap metal kantu azido eta borrokalariak eskainiko ditu. Bere betiko kantu ezagunekin batera, estudiotik atera berri duten Trendik Dystopic diskoa aurkeztu. Y pretende volver a encender la gran pira, encardieron infieles.